istripuan hiltzian laukotea, batez ere esango du Andoni ingatik, eta udaran ere Karolo ere hildaba, egia esan, ba, bueno, badana behin, omenez, ze beti buruan dauzkagu, eozen anedota kontatzeko, eta upa, eutxi goiei. Beak uste sartu zigula ziri hau, eta nahi bezala jende askoi, ez genekien zertzen mundu hau, patruia, pirramenta, metzalama, eta, bueno, ba, beak sartu zigun, eta egia esan, ba, beak gati gauden, eta eskertu behar diogu. Tokatu zaigu indarra hartzea eta tiratzea, hau jarraitzeko. Bera hori nahizula eta hori lortuzun oso gauza importantea, lotzea euskaldunak eta toi inguruko jendea. Andoni ez ikustea, ba, utxune bat dago. Dago utxune bat, pentsatzen zula, ba, beste nun baiten egongo dela, ez? Baina ez dago, eta, bueno, gorrekin da. Bera hor goian, baldin badago begiratzen, fijo pozik egongo dela, bai. Eta medio gustu jata pila bat lasterketa eta aste bukara osua. Izan da eurekin egotea bezala, azkenean danok ez gauz betiko. Eta geratzen dan hori hemen geratuko da, orduan euren gatikan. Izan da oso lasterketa politxa. Somatzen dugu behaien falta, aldi beren notatzen dugu hemen daudela, bueno, baina bai, oso berezia, oso berezia. Itzali ezin diren argiak gara, sildu nahi dituzten haotxak gara. Pena badako, baina hau aurrea segitu bidau eta segitzen duen hemen, hau beteten, karrera hau jente mordu etorri dade bai. Aurten, eta bueno, a ber, datorren urtean, be, hola segitzen dauen. Euskal Herriko mendiko eskia Ilunpean izan da azken garaian. Udaran mendi istripu batean Carlos Imirizaldu Karolo zendu zen, eta urrian ostera, Txiletik bueltan zetozela, autoistripua izan eta betiko joan zitzaizkigun, Andoni Areizaga, Iñaki Cuellar, Bernardo Merk eta Josi Hernandez. Aurtengo altitoi ternuak guztiak izan ditu gogoan, eta batez ere proba honen arima eta bihotza zen Andoni Areizaga. Minutu bateko isilunea gordezen larun batean irteeraren aurretik. Aurtengoa altitoi ternuaren 7. ekitaldia izan da, eta Carlos Hernando kartu du alabeharrez Andoni Areizagaren errelebua zuzendaritzan. Eta Andoniren partetik, bueno, eta Andoniren familiaren partetik, bueno, gure eskerrona eta bueno, eskertu nahi dugu jende guztiari eta denei, bueno, jendea etortzea eta laguntzea eta animatzea hau jarraitzeko. Hau ezin da gelditu hemen eta aurrera jarraitu behar dugu. Goizeko 7:30 jarri zen proba abian. Aukeran bi ibilbide ohi legez. Bata lehiatzera doazen entzat egina eta bestea berriz, mendiko eskiaz gozatzea helburu duten entzat. Ibilbide luzenean, hasi bezain pronto jarri ziren buruan Wilfried Jumer eta Alain Beiaganba frantziarrak. Euskaldunei dagokienez, Iñigo Lariz eta Mikel Navarro gipuzkoarrak ziren gure ordezkari nagusiak.
Lehen jaitsieran ordea, Mikelek erorikoa izan zuen, ezkerreko sorbaldan min hartu eta lasterketa utzi behar izan zuten. Eta bigarren jaitsiera inda gero, eskik eta motxilan jarri behar nitun, eta orduan konturatu naiz zeozar baneukela. Da orduan inigoi komentau eta erabaki dugu karrera ustea. Jode, aurreko urteko eski eura izen zela eta aurten Mikelen erorikoa eta honekin, bueno, bai, gafauta, baina seguru datorren urtean hemen egongo gara la berriro eta arantza hori ateratzen saiatuko gara. Navarro eta Lariz, lasterketatik kanpo zirela Aritz Egeak eta Iban Letamendik osatutako bikotea eta Lander Alvarezek eta Igor Altzelaik osatutakoa leia ederrean ikusi genituen lehen euskaldunak izateko borrokan. Guztira 580 parte hartzailea izan dira urten, 7. ekitaldian. Asko eta asko, zendutako lagunak gogoan hartuta hurbildu ziren Luz Sansober ingurura. Horixe izan zen esaterako Joseba Ormazabal eta Joseba Tobar bikote veteranoaren kasua. Ez gea etorri hola inungo zeaekin eta ondo pasatzea gaur egun berezie dagutzako denantzako eta bueno, ilusionatuta hemen egotez. Emakumezkoen artean Naia Kinkozes eta Amets Maiztegi 2012an lortutako garaipena errepikatzeko asmoz hasiera-hasieratik. Aurtengo altito iternua ez da Grand Kurs delakoaren barnean izan eta horrek lanak erraztu zizkion bikote euskaldunari. Dena den, gauza kondobidean, datorren urtean Grand Kursen barruan izango da ostera ere altitoi, Pirinoetako lasterketa ederrena baita. Aurten ere ibilbide ederrak osatu dituzte, naiz eta larun batean midide bigorrera igotzeko hasierako asmoa bete ezin. Horren ordez, Bares inguruko baso eta mendietan jardun zuten. Deslizatzeko oso karrera polita zen. Eta Andonik beti hori gustatzen zitzaion, beti deslizatzeko karrerak, eta oso... Basoa, mendia, jetxiera, pistazkanpokoak. Gustorango da. Nunbaitetik ikusten bada gustorako, gustatuko zitzen. Sufritzen baina oso bilbide politxa, hauek altitoiko antolakuntzak beti dauka. Pentsatzen dugu egualdixeak ez duela lagako eta gero sartza gaitxue baso batzutatik eta sufritzen da disfrutatzen, bi gauza batera lagun naiz. Bai, oso polita. Batipa basua eta elegante, bai. Midia beste batak utzi dago. Ena midie bigorrek, ez du nahi. Ez, bueno, egun ematen, hola, guzkiakin harrapatuko dugu, orduan aber bertan egon gaitezken. Gizonezkoen mailan Wilfried Jumer eta Alain Bellagamba jaun eta jabe izan ziren. Bi ordu 41 minutu eta 18 segundo behar izan zuten ibilbidea osatzeko eta 7:30 atera zizkieten David Ponzet eta Frank Aserket bigarren sailkatuei. Euria egin digu zertxo bait eta horrek lehiaketa apur bat baldintzatu du. Eguraldi hobearekin proba politiagoa izango zatekeen. Irabaztera etorri gara, eta egin dugu egin beharrekoa. Christophe Carrere eta Loic Thévin frantziarrek osatu zuten podiuma eta hauen gandik ia 3 minutura Aritz Egea aurretxuarra eta Iban Letamendi oñatiarra, lehen bikote euskalduna. Uste baino, beto nik uste. Bai, gutzako azkenen ibilbide hona zan, niretzako Iban edo zeilekuta modlatzen da, baina niretzako etzan bate teknikoa. Igoeratan pixkat patinatu inbartzen da nahiko lan nahitzako, baina bueno, aldepa gora jartzen zanen ondo, harrapatzen dituen berri zaurreko eta bueno, ondo, jetxeretan oso gutxe arrezgatzen da, salbatu dugu nahitzen. Bea ondo moldatu geha, jetxeretan lasi, hau ez da, hau ja ez da gure gerra, torri geha pixkat egurra hartu eta ematea, eta ondo. 6. postuan selkatu ziren Igor Altzelai eta Lander Alvarez. Azkenean oso giro politatea da, karrera oso polita, eta horrek urten bezala oso ondo modatu gara bilo, eta makarera oso boro bilein, du. Pareja bikaino osatzen. Bai, hobeto, zati, konfientza dutxik egin etortzen, azkeneko karrerak golpe bategatik oso gaizkin da neon,
Baina landarrek eramandu karrera guztia suabe, suabe, ez du eta progresioa jungea, guztua. Leia polita izango zuen, lehenengo Euskaldunaren ohorea izateko, bertan dozkozu aritzeta hauek. Bai, egia da, pasake, bueno, behike oso forte daude, ez? Ez dia, kamotxak. Baina, bai. Hemen ezin da toaileik bota. Azkeneko momentu arte, ba, eutxiko jo, aldeu nahi. Bikote mistoak ere izan genituen, tartean Izaskun Zubizarretak eta Fermin Ilarregik osatutakoa. Oso ondo, oso gustora. Batez ere, iragarritazion eguraldi txarra, eta eskertzen da, gaurko egunakin disfrutatzen da doblea. Eta emakumezkoetan Amets Maiztegi eta Naia Kinkozes garaie. Hauek ere istripuen joan zirenak izan zituzten gogoan. Euren, omen ez da, fia bidar bidean gozela goratzen hon gara, eta euren txago karrera bat. Horrela hasi ginen gainera gu, Andoni bultzatuta, eta guretzako beti izango da zeo zer berezia altitoi. Amets eta Naiaren ostean, Maia Arrazola eta Uxue Fraile salkatu ziren. Mendian, korrika ez ezik, eski gainean ere bikain moldatzen direla erakutsiz. Bigarren postuan esketan, ez da egin? Jo, oso ondo, jode, bikotenekin, ez zinio eta. Borrokatu barra nula guanenekin, eta bueno, hoxin dugu, horretan bai gaudela oituak, horretan ez gara berrikak, eta bueno, borrokatzera atera gara, eta... Igandean ere goizeko zazpiterdietan jarri ziren martxan eskiatzaileak. Kasu honetan, Luz Ardidengo eski estazioan. 1385 metroko kaperet gailurrera igo ginen eskiatzaileen lana bertatik bertara jarraitzeko asmoz. Eta ustekabean, aurreko egunean lasterketa utzi behar izan zuen, Iñigo Larizekin egin genuen topo. Eskenia hemen gelditzu zate, eh? Bai. Bai, zemu uz dao? Oso ondo. Bai. Oso ondo. Pistatik igo iria. Da hor, tramotxo batean kanpotu izaztun da, zeta pilo batekin da oso politia. Egun senti zora garrisekin, ba, boza da. Eta launa, Mikel? Bueno, ba, ondo, azka sobeta. Egeiz esan kristo mejor izi atutik, ono. Orduan, ba, bueno, baina rehabilitazio eta inbiako deu, baina bintzat, atzo pentsatzen genduen moduko larritxasunik ez daka gauziak. Wilfried Jumer eta Alain Beiaganbak ez zuten ustekaberik nahi eta bigarren egunean ere hasieratik hartu zuten lasterketaren aurrea. Euskaldunei dagokienez ere zaharrak berri, Aritz Egea eta Iban Letamendiren arrastuari jarraika gainontzeko guztiak. Mendiko lasterketetarako prestaketa gisa hartzen dute hauek eskia, baina egurrean beti ere. Apa, apa, jaso! Emakumezkoetan ere etzen sorpresarik eta Naia Kinkozes eta Amets Maiztegi lasterketa buru. Igandean ere gogotik sufritu zuten ibilbide luzea hautatu zutenek. Antolatzaileek 2400 metroko goranzko desnibela zuen ibilbide gogorra ezarri baitzuten. Dena den altitoiternuan guztientzat dago tokia, sufritzera doazenentzat eta gozatzera doazenentzat. Aurtengoa, inoiz baino herrikoiagoa izan da eta parte hartze horrek egiten du handi altitoiternua proba. Bueno, meritua zein dauka, indabenak edo peirea honetan dira? Indabenak, bai, hori da. Gogorra da eta asko ibili behar da honea etortzeko, esperientzia ondila berdu. Eta kanpotik sufritzen da edo ez? Kanpotik sufritzea, bai. Hombre, horri ikusita zer datorren. Bueno, ba, niretzat lehen gurteko izan da oso gorra. Oso gorra bati bat atzokua desnibel handia izan zelako. Eta, bueno, esperientzi bezala ondo, baina gorra. Bosgarren o zeigarren urtea, nahi zoritzen ondo, hasieratik gan. Eta, bueno, atzokua gogorra izan zen, altitoi gero eta gogorra da gainera. 2000 oso luze egin zitzaigun.
eta bueno, gaur lasaiago ibili gera eta bueno, gaur gehiago disfrutatu dugu atzo binean. Bakoitzak bere ritmoan eta bakoitzak bere mailaren arabera disfrutatzea da importante hemen. Aldala bentzat, urtero otortzen geha eta aleinak ditugu bentzat egutegian hori, egun hori reservatzen. Eta falta zaiguna da urte batean haber milia igotzen gehan eta bueno, ba, urren gortean haber izan dan. Todo bien, koraltitoi! Bedereten ezarritako helmugara beste behin, Wilfried Jumer eta Alain Bellagan ba iritsi ziren lehen postuan. Bikote frantziarrak besteak baino puntutxo bat gorago dagoela erakutsi zuen aurtengo altitoi ternuan. Helburua etapak irabaztea zen. Eta gaur egun bikaina izan dugu zentzu hortan. Gogorra izan da. Izan ere atzoko etaparen ekea igarri dugu gaur. Zaila izan da, baina bi etapak irabazi ditugu eta pozik gaude. Laugarren postuan lehen euskaldunak Aritz Egea eta Iban Letamendi. Ondo, gaurre, ba, bueno, eta oso gorra, azkenean 2005, nik urteek hanbeste desnibel egin gabe, aritzea antzea, eta egia esan oso ondo moldau, egoten gure herrimo hartu dugu eta guztua, eta aritze geisten bikin ibilia, eta ondo, bikote hon egin dugu, da guztu eliga. Laugarren postua, ez dakit pena, podiumean sartu zizan? Ez zaila zehon podiumeako, eta gaina niretzako atzoko jeitxiera gaurko naldeen bastante hobe, gaur nahiko gaizki pasaren jeisten, nekatu den nintzen asko, gero gorak areba ekuadrizepsa jota txikitu da neukan, da bueno, logarrenak egin guztua. Eta bosgarren postu bikaina lortu zuten Igor Altzelai eta Lander Alvarez gipuzkoarrek, biak ere pozarren proba maitutakoan. Ama bigarren ose barren gugu gina, baina azkenia bida. Gehiago, beti bioen artean oso ondo animatuz, eta bosgarren hori gira. Kristana. Pena bigarren euskaldunak, txe gondira. Bai, bueno, atzore galdutak genduken denbora, ez nintzen dut gara pau. Urrengoan. Ez taldito iba gehiago, urrengo urtean eberriz. Dudik gabe. Ezeateko geha, osasuna laguntzen maigu, beste urte gara gehiago egurra ematen. Zortzigarren postuan amaitu zuten Arkaitz Irureta eta Javi Dominguezek. Nik igoeratan egiten du lan eta berak jaitsieratan, talde lana da gurea. Eta emakumezkoetan Euskal Kostaldera joan zen bigarren urte altitoi ternua proba. Amets Maiztegi Hondarribiarra eta Naia Kinkozes Lekeitiarra garaie. Bai, atzo oso guztura bile ginean, eta esan genuen, bueno, ia bizarra eusten botzau, eta eutzi, eta gainera, ba, oso zentzazin joan egin. Ba, horrengoa izango da, Aizaban egingo den Euskal Herriko txapelketa, edo baina Karolo eta Mandresen omenez, hori izango da horrengoa, bi aste barru. Ia nik usen da? Hanik gara. It was Christmas Eve, babe, in the drunk tank. An old man said to me, won't see another one. And then he sang a song. The rare old mountain. Zarrak izango garenean, bueno, bagea zarrak, bino, zarrago oinainik. Esaten genuen, joe, ezin badugu ahi bilbidean, ba behi bilbidean, hemen egon behar geha, hau da, omenaldi oberena, eta jarraitu behar geha egiten. Aurten urte berezia da, Andoni denok gogoan daukagu, eta bueno, bere esker hau dena posible da, eta bueno, ba, goia egon dezala. Aurten gaina indar gehiokin etorri geha, ba, lau matzuk utzigu eta, bueno, aurten berriz izan da, Euskal Duntza, eta bueno. I can see a better time when all are
Swinging, all the jokes they were singing. We kissed on the corner, then danced through the night. The boys of the